beltza. Bida maia. Juan Manuel Garmendia, Fekobako lehendakaria. Baita gure artean dago Zakarias Puente Herboso, gomen aldien mardugu behari. Eta zoritzarrez, baita handiako filmako aktoreak. Ba, ez dakat agian gazta berria, edo ez dakite prentxaurrekoan eman ziaten gazta berria da. Nik gazta moztuko dut pixka bat simbolikoki, eta badakit bertan baita ere Handia filmeko Joseba Sabiaga, Iñigo Aramburu eta Iñaki Gomez bertan egon godiala, eta ba, ni ba, primeran ordezkatuko nautela. Eta, bueno, ez da ere ez dakat laban aproposik, ez? Ez dela, baina horrik moztuko dut, eta horrean noa. Vale? Tira. Gure paisaien esentzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, guztioi. Hola. Hola.